Egunoan berriz ere, eta orain bigarren atalera pasatuko gera. Gurekin daukagu hemen 4 pertsona, eta ongi etorri eskerrik asko. Alde batetik Kepa Altube daukagu, Oñatiko Institutoko zuzendaria, lanekiko arduraduna, eta momentu hontan egingo dizkigu dinamaizatzaile lanak mai inguruan. Lanbide heziketaren inguruan arituko gera, ez dizuete aurretik esan. Eta, batez ere landuko dugun gaia izango da praktikak diela eta enpresan, lantokiko prestakuntza dela eta, nola ikusiko genduke momentu hontan, lanbide heziketan ematen den egoera, hau da, gurera etortzen dian ikasliak ere ikas dezakete de ereduan, euskeraz, eta gero, enpresetara joaten dienean, guk nola egingo genuke, beraien de eredu hori luzatu ahal izateko. Momentu hontan, ez dago egitura bat eratuta. Eta nahi duguna da mahaira ekarri, hausnartu eta hasi lantzen gaia. Bai daudena da proiektu batzuk, martxan. Eta bat daukagu nolabait landuta, mintegi hontan aurkeztu zen, moindala 3 urte. Eta, horren lekuko Carlos López, Don Bosco ikastetxeko ordezkaria gurekin. Saltaka egin naiz, Kepa, Carlos, eta gero bere onduan, Xanti Alberdi, Tolosaldeako ikastetxetik dator. Tolosaldea oso ingurune euskalduna daukagu, eta orduan berak ere adieraziko digu, nola ikusten den zelan bizi dian momentu hontan gai honi dagokionien. Eta nola ez, laugarrena, eta benetan estimatzen diogu etorria, Jon Mugartegi, Danobateko kalidade arduraduna eta euskara batzorde burua ere gurekin. Eta, Danobatek berak euskara plana ere badu, ondo ezagutzen duzu, segurazki. Eta, eskerrik asko, nahikoa aurkezpenakin ja, zuena da hitza. Vale. Eskerrik asko, edurne egunon, hemen hona etortzeagaitik. Eta, gu deituak izan gara hona mintegi honen bitartez, eta etorri gara esplikatzera apur bat ze gure esperientzia, ikastetxe eta enpresa arlotik gure esperientzia, bai ikasleekin eta enpresekin, bai lantokiko prestakuntza, edo lan eta ikasi, edo praktikak egitera doi zinean ikastetxeetatik enpresetara, eta gure harremanak enpresakin zeintzuk eta nola jorratzen ditugun. Ni nator ikaslan aldetik, nator ere laneki aldetik, ikaslan da lanbide heziketako ikastetxeen zuzendarien publikokoen elkartea, eta laneki da materialak lanbide heziketarako euskeratzeko elkartea, bai? Eta hor etel eta ikaslan gaude lanian. Eskatuko duguna ikastetxeei eta enpresai izango da orain arte egindako esperientzia, eta ikusten bada arazoa den edo ez den euskeraren erabilera enpresetan eta enpresakin harremanetan eta ikasliak enpresetan, tutoreekin, institutoreekin eta abar, arazoa bada eta arazo hori gertatu bada nola gainditu leiken, eta gero eskatuko dugu ere bakoitzak zer eskatzen duen beste eragilei, bai enpresa, ikasle, administrazio eta ikastetxeei ze eskatuko dion bakoitzak bere aurrekoari eta norberari. Ikastetxeen aldetik, elkarteen aldetik, bai ikaslan, lanean aritu da eta orain jasotzen ari da informazio batzuk, nun ze harreman daukien ikasleak euren enpresekin eta euren enpresako tutore eta instruktoreekin. Argi geratzen da, segun eta ze zonatan ari garen lanian, harremanak izaten diezela erderaz, espainolez edo euskeraz. Argi da, euskal ingurune bat bada, euskerazko harremana dagoela, eta erdal inguru bat bada, gutxiago. Bai gertatzen die, gauza espezifiko eta gauza konkretu batzuk Gasteizaldian eta ondion, pentsaulik erdel mundu gehiago inleikela eta euskeraz ere egiten die praktikak. Baina aldagaia
oso gora beratzua izaten da maila horretan, ezta? Ikastetxetan proiektu konkretu batzuk badaz, bai Don Bosco, bai Tolosaldean, eta ja urtiak lanean ari die horrekin, eta eurak kontatuko dute euren esperientzia eta euren nola bilbidea nola izan den. Beste ikastetxeetan hizkuntza normalkuntza teknikoak ere badaoz, planak ere badaoz, baina espezifikoki igual ez da lantzen lanbide heziketan, lantokiko prestakuntza ikasleak eta enpresan arteko harreman horiek sistematikoki ez die lantzen. Lantzen die gehiago inertziaz irtetzen dauen moduan, ezta? Eta, ikaslan moduan eta lanekin moduan guk gure aldetik lantzen duguna eta indarra ipintzen duguna da ikastetxeetan D ereduan ikasketak eman izatea, hori bultzatzen dugu. Harremanak ikastetxe enpreseekin ere euskeraz izatea bultzatu eta landu nahi dugu. Eta horretarako egin dugu galdetik bat ikastetxeen artean, zeintzuk ze gauza izan leike lagungarriak hori bideratzeko, hori horrela izateko, ezta? Eta gauza batzuen artean, bai enpresak eta bai ikastetxeak euskera planak izatea oso garrantzitsua da, eta plan horietan lantokiko prestakuntza sartuta izatea oso garrantzitsua da, ze ikastetxe batek, enpresa batek eukileike euskera plana, eta harrera mailan ez kontutan euki ikasleak lantokiko prestakuntzara doiezenien, edo ikasleak ikastetxetik lantokiko prestakuntzara doiezenien. Garrantzitsuena da lehenengo praktiketan ipintzia, lanean ipintzia ikasleak, bigarren maila batera geratzen da euskeraren gaia. Hori orokorren orduan krisialdi honetan ere gertatu da euskerak nik uste dut beste maila bat jaitsin jauela, euskeraren garrantzia, euskeraren aldeko laguntzak, euskeraren materiala lortzeko eta aurrekontuetan gobernutik eta jaitsi indira, diruz jaitsi indira, eta orduen maila ere euskerak hor galtzaile urten da. Horretarako ere, ikastetxeko tutoreak euskeraz aritzea eta euskaldunak izatea ere garrantzitsua da. Administrazioak jartzen dituen baliabideak bai ikastetxeetan eta bai enpresetan lehen entzun dugu proiektu batzuk eta bada osela bai administrazio aldetik ere horreik aprobetxatzea eta ondo aprobetxatzea eta horretara bideratzea. Ikusten dugu gaur da ozen baliabideak oso garrantzitsua dizela, baina hobeto aprobetxatu behar diesela. Eta horretara bideratu behar diesela. Ikastetxe barruetan ja hizkuntza normalkuntza planak eta eginda dauz, nahiko ondo eginda dauz, baina bideratu behar diesela horretarako, ezta? Gero ziurtagiri bat izatea ere horrela aritzen diezen enpresak ikastetxeak eta derrigorrezkoa ikusten dugu, nolabait rekonozimentu bat derrigorrezkoa ikusten dugu, eta horrek errestu ingo zuela horrelako plan bat, ezta? Oztopo batzuk ere badaude, eta horrek ematen digu nundik eta nora lagundu edo abiatu algaren, ezta? Enpresa munduan oraindik orokorrean, badauz enpresa batzuk euskera erabiltzen dutela, baina orokorrean nahiko eremu errelduna da. Lehen garai batean lanbide heziketa zan moduan, eta euskalduntzen joan da, gutxika ondion geratzen die, gauza asko eta lan asko. Langileen adin aurreratua eta garrantzitsua da, euskera espadaki eta oso zaila da euskeraz ikastea berriro adine hoiekin. Dokumentazioa aspalditik egonda izatea, eginda izatea, garrantzitsua bai da, enpresetan aspalditik dokumentazioa dauz, da hori erderaz egon leike eta euskeratzea lan estra bat supasetzen du, ez? Euskera beti dator. Arazo, estra eta horrelako hitzekin. Hori nolabait baztertu egin behar dugu. Euskera da erronka bat, euskera da aukera bat. Eta horri ebatu behar dut zau. Horren inguruaren arabera, gu daukagu, praktiketan ipini dugunak ikasleak euneko bat koma bost euskeraz, eta badaukagu beste inguruen bat, euneko 80 euskeraz egiten du. Horren, abaniko oso handia da.
bai? Orduan, argi uki behar da lehenengoko harremana euskeraz izatea, lehenengoko kaixok, lehenengoko agurra euskeraz izatea eta harrera euskeraz izatea, eta argi dago ere lehen komentatu duguna krisiak egin duela apur bat euskeraren atzeraka da, ez da, maila horretan. Beste gauza bada, praktikak guk normalean ipintzen ditugu ikasleak hurbil ikastetxetik, bizidan lekutik eta segun ze lekudan, enpresak lortzea krisi garaian ere zaila izaten da eta lehentasunak ipintzen di enpresa lortzea, bai? Bueno, galdetegi bat egin dugu eta horre ere eunekuak oso gora beratzua die. Baina gauza edo daturen batzuk aipatzeko, Gipuzkoa da euskera gehien erabiltzen dana lanbide heziketan. Baina euneko 50 besta heltzen. Lanbide heziketan ikasleak, euskeraz egiten duten ikasleak. Gero, egongo zan, Bizkaia, eta Bizkaian euneko 18ak, euneko 20ak egiten ditu ikasketak euskeraz, eta gero Arabara goiaz, eta Araban euneko 10 ez da heltzen. Euneko 10 ez da heltzen lanbide heziketan euskeraz egiten duten ikasleak. Bai? Garrantzitsua da, euskeraz gero Nafarroa goiaz, eta iparraldera goiaz, eta oso eskasa edo bapaz. Oso ikastetxe konkretu eta txikietan egiten die euskerazko eta izan leke ezik eta ziklo bat. Horretxi behar dana argi da, gu daukagu D eredua, gu daukagu A eredua, lanbide heziketan, eta daukagu eredu misto bat, A eta D, nahazten dauena ikasleak. Ba, eredu mistoa sartu danean, D ereduari lekuak kendu dio. Eta A eredua mantendu egiten da. Orduan, D ereduari da eskaintza matrikula kendu dion aukera, misto hori. Orduan horre ere lan handi bat dago administrazio aldetik, lan handi bat egin behar da ikastetxeen aldetik, eta eman behar zaion garrantzia. D ereduan egiten duten ikasle guztiak DBH eta batxiergoa, lanbide heziketan ere D ereduan egin behar dute euren ikasketak. Edo aukera izan behar dute D ereduan egiteko. Eta gaur egun hori ez da betetzen. Da hori, bai ikastetxeen eta bai administrazioen lan bat da. Eta bestea da hizkur normalkuntza proiektuetan eta planetan ikastetxetan eta enpresetan, elkarlanak egin, eta euren artean harremanetan ipini, materialgintza, materialgintza ondion asko eta asko, eguneko handi batean erderaz dago, gazteleraz dago, eta egindan euskerazko materialgintza ikastetxetako irakasleak, enpresetako langileak edo enpresetako hori egin daue. Eta gauza guzti horrek batzen ditu laneki elkarteak. Eta laneki elkartea da egun libre nunbaiten badago materialgintza euskeraz hortik hartu dezakeguna. Esan beharra ikusi duzue zifrak zenbatek ikasle egiten duten euskeraz lanbide heziketan. Ikasle horiek ez dago argitaletxerik hori soportatuko duenik. Claro, ez da ekonomikoki, ez da inundik inora etekinik ateratzen. Orduen, beste aukera bat da elkartearen bitartez, lanek elkartearen bitartez, materialgintza euskeratzen. Harremanetan jartzen gara enpresekin, irakasleekin, ikastetxeekin, daukien material guztia elkartera banatu eta web horrian ipintzeko. Eta horrei die, gu daukagun erronkatxo batzuk horren mailan. Eta asmo daukagu enpresekin ere kontaktuen ipini eta gure eskaintza enpresan ipini, azken finean materiala lanbide heziketan lontzen dana enpresan ere jorratzen da, eta enpresak dauken materialgintza igo. Eta nobatek eta igota dauke material batzuk ere, adibidez. Hori izango zen ikaslan eta lanekitik daukagun ideia eta erronka, bai? Carlos, beste maira pasauko gara, eta gero Xanti, bai? Carlos, naiz, Donboscotik nator, eta naiz, Donboscoko zezeko arduan.
Biak esan duen bezalate, nik uste eskola guztietan problema berdina dakagula. Uste eskola guztietan problema berdina dakagula. D ereduan matrikulatzen dian ikasle guztiak ez daukate garantizatuta bere ikasketa guztiak euskeraz egiteko. Bai? Eskolan dauden bitartean modulu guztiak euskeraz ematen dira, baina lanetegira juteakoan, kasu batzutan berriz, ez dakate eskubiderik, ez dakate posibilitaterik euskeraz bere ikasketak, bere azkeneko modula euskeraz egiteko. Gure eskolan bestean bezala pentsatzen dut, FCT-ko material guztia dau bai euskeraz, bai erderaz, baina kasu batzutan, naiz eta D ikaslea, D ereduko ikaslea izan, paper guztiak betetzen dira erderaz. Agian, paperu irakurri behar duna euskeraz ez dakilako. Hau dela eta, oain dela 3 urte, elkartu ginen Oarsoaldeako euskera zerbitzua, Eusko Jaurlaritzako euskera zaila, eta Don Boskoko, FCT-ko arduradunak zuzendaritzarekin batera. Eta ikusi gendun hor zulo handia bat zehola, eta hasi ginen, pensatu gendun, zeo zerien behar zala, historia honetan. Eta, hasi ginen pauso batzuk ematen. Zeintzuk izan ziren pauso horiek? Hasiera batean, helburua finkatzea. Helburua finkatzea ez da bat ere zaila, da lehen esan detena eta berak ere esan duna. D ereduko ikasleak eskubide guztia dakate bere ikasketa guztiak euskeraz egiteko. Bai eskolan eta bai lantegitan. Horretarako, esperientzia piloto planifikatu gendun, eta azkeneko hasierako puntua izan zen, enpresak aukeratu, plangintza horretan sartzeko edo hasteko. Enpresa aukeratxakoan, ikusi gendun tamaina oso importantia zala, peratzen gendun mikroenpresa batean programa hau jartzea nahiko zaila izaten zala, eta tamaina kontuan izan gendun. Gero, beste punto bat, honen barrun, urtero praktikak egitera ikasleak bilatzen diran enpresak ere aukeratu gendun, gero ikasle bat baino gehiago hartzen dituen enpresan, eta hasiera batean bezatu gendun bakarrikan gure eskualdea egitea, Oarsoaldea eskualdean egitea, baina ikusi gendun gure inguruan enpresa importante batzuk bat zeudela, eta ireki gendun pizka bat, Irun, Hondarribi eta Donostia. Gero, enpresa bine aukeratu ezkeo, burrengo puntua izango litzateke, enpresen praktiken alorrean diagnostiko bat egin. Guk ezin du enpresa batean sartu eta guk ezin deu zeren behar da enpresa batean, noski. Baina, praktikan alorrean, nik pensatu genuen diagnostiko bat egin behar zala, eta horren aurrean, hori diagnostiko egin da gero, pauso batzuk ematea, ez? Horretarako, noski, denok lanpeduta ginen, lanpeduta gaude, eta azken erabaki izan, kanpoko edo kanpo aholkularitza konsultoria bat kontratatu. Eta konsultora horrek enpresaren bakoitzaren plano diseinatzeko. Enpresa desberdina dira, enpresa bakoitza daka bere egoera, orduan enpresa bakoitzan egin zan diagnostiko bat. Diagnostikoa aizek egin zuen, eta adibidez hemen daka bat mustra bezala ekarri dut, eta egin zan lana nahiko potolo izan zen, diagnostiko egiterakoan. Urrengo pasua plangintzari buruz gerozago itxengo, eta zeintzu dira zutabeak edo zeintzu dira irizpide nagusiak. Orduan, plangintza egin da zehonean, interesatuei esplikatu behar zitzaien. Oain ebai, gauza beratzen dugu, interesatuei esplikatzen diegu. Orduan, interesatuak zeintzu dira, noski, enpresako instruktoreak, eskolako tutoreak eta ikasleak. Orduan, bilera bat egiten dugu, ez bilera bat egiten dugu, 3 bilera. Talde bakoitzarekin bilera bat egin dugu, nun esplikatzen diogun, zein dan proiektua, zein dan programa, eta zein dan helburu nagusia edo helburuak. Orduan, plana, lehen esan duen plana o plangintza diseinakoan, berak ere kontatu du, 4 izpide nagusiak hartzen dira. Alde batetik da, enpresako instruktorea euskalduna izan behar du. Ezinbesteko baldintza da noski. Enpresako instruktorea euskalduna ez baldin bada, dana bertan berak geratzen da, ezin da jarraitu. Bigarren irizpide nagusia da harrera. Harrerari oso importantzia handia ematen diogu, horreneko hitza pentsatzen dugu importantea dela, eta harrera pentsatzen dugu euskeraz izan behar dela.
Ez bakarrikan azalpenak, ez bakarrikan itxiten dena, baina aldan neurrian erabiltzen dian dokumentuak, erabiltzen dian paperak ere euskera zeon behar dian. Hirugarren puntua izango litzateke, ikasleak praktikak egingo dituen eremu, kartelak eta bat euskera zeitea. Zentzu horretan esfortzu handi bat egin da, kartel batzuk bere garaian, hemen azaltzen dira, diagnostikoan bere garaian erderaz utzi zeon, eta kartel batzuk euskeratu dira, eta hoi momentu enten, nun egin dan proiektua, aldan neurrian, porque horretarako dirua behar da noski, euskeratuta daude, euskeraz daude. Eta laugarrena, hau zaila da, baina, aldan neurrian intent saiatu behar da, ikasleak erabiltzen, bere praktiketan, ikasleak erabiltzen dien dokumentuak, aldan neurrian euskera presenti esan behar du. Batxutan zaila da, beste batxutan imposiblea, ezinezkoa, baina esan deten bezalaze, aldan neurrian beraik erabiltzen dien dokumentua euskeratu egin behar dira. Eta euskerat, da dokumentu batzuk, konsultoria beak, euskeratu ditu. Eta, bukatzeko, hau behin dana inda ero, punti guztuakin ja, jartzen da martxan proiektua, lehen esan duten bezala, hori indela 3 urte hasi ginen, eta gero hori nolabait ebolatu egin behar da. Horretarako, aizek prestatu zuen inkesta bat, inkesta hori betetzen dute, bai instruktoreak, bai enpresako arduradunak, bai eskolako FZ-ko arduradunak, eta bai ikasleak, eta hori beteta da honean, egiten da memoria bat. Eta memoria hortan, azaltzen dian, lortu dian, gauza guztik, fortalezas y debilidades. Hau da urtengo memoria. Eta, bukatzeko, zenbakiak, numeroak. Hasiera batean, pesatzen gendun, azkineatan izaten da, diruaren arabera, ez? Hasiera batean pesatu gendun, talde txiki batekin hasi, eta hasiera batean, orain dela 3 urte, hartu genituen 8 enpresa. Eta 8 enpresa diagnostiko egiteko. Eta 8 enpresa egitatik, sartu zen 5. Hasi ginen 5 enpresakin eta 10 ikaslekin, 2011an izan zian 7 enpresa, 5 horiek gehi beste 2, 14 ikaslekin, eta pasaden urtean izan dira 8 enpresa, bat erorintzan eta beste 2 berri, 13 ikaslekin. Eta, igual komunik litziateke, memoria hau ezagutzia, ez? Eta hau da, gure eskolan edo gure eskualdean egin deun proiektua. Orain nik hitz egingo dut, ez daukat gehiegi izateko biek esan dutenen ondoren, zeren kepak esan dituenakin, zeharo ados nago, eta Don Boskokoak esan dituenakin berriz, komarka desberdinetan, lurralde desberdinetan gaudenez, iruditzen zait zuena asko zerdaldunagoa dela, eta gurean arazo batzuk berak dauzkatena gu ez dauzkagu. Gure ikastetxea, Tolosaldea ikastetxea, dauzka D ereduan ematen dugu dena, 10 ziklo ematen ditugu, 6 goi mailakoak eta 4 erdi mailakoak. Eta espezialidadek ematen dituguna dira informatika, administraritza, soldadura, mekanika, mantenimendua eta elektrizidade mailan regulazio eta Eta urtero bialtzen ditugu praktikak egitera 125 bat ikasle Tolosaldeko enpresetan. Beste batzuk, baita ere, internalizazioa gure plan estrategikoan dugunez, atzerrira ere bialtzen ditugu, eta hor inglesa bultzatzen ari gea nahiko gogor ikastetxean plan desberdinak jarrita. Eta, esan dudan bezala, 125 ikasle horietatik 80 bat enpresa ikutzen dituzte. Eta kepak esan duena zehatuz, korroboratuz, zango nuke, lehenengo gure ekintza o gure erronka dela 125 ikasle horiei enpresak aurkitzea. Hoi da lehenengoa, hizkuntza aparte utzita. Zeren azken aldi hontan krisia dela eta abar izugarri lotuta ibiltzen gea
hoientzat enpresa kokapen bat bilatzeko. Gure lehentasuna hori da. Eta gero, euskerarena hori bai, nahiko landuta daukagu, zuek ez duzuen bezala, dirudienez esan dugan bezala, guk erabiltzen dugu dokumentazio guztia, ja euskeratuta daukagu, baina ezin dugu ez da ere euskeraz bidali, zeren zenbait enpresak, da asko gainera, erderaz egiten digutelako. Eta gure lehenengo harremana euskeraz egitea izaten da beti erronka, baina beraiek erderara jotzen baldin badigute ezin dugu. Azkenean gure praktikak egite hau, o ikasleen praktika egite hau, limosna eske bezala juten gea. Nik hala iruditzen zait, administrazioa behartzen gaitu, baina enpresak ez ditu behartzen ikasle horiek hartzera. Ez ditu incentibatzen, eta gainera ikutu behar baldima da baita ere, ekonomikoki, orain dagoen krisiarekin, diru laguntzak ere kendu egin dituzte. Lehen ikaslei diru bat ematen zioten da enpresari beste diru bat, tutorea jartzen zutelako eta tutore lan haiek nolala konpensatzeko, ezta? Hori ere kendu egin du administrazioak. Orduan, alderdi hortatik, ahalegin handiak egiten aritzen gea, kokatzeko ikasle guztia bere zean. Baina dokumentazio bai urteko plana, lantogiko prestakuntza egiten dugu bai euskeraz da bai erderaz, norbaitek eskatzen baldin badigu erderaz emateko, eta gero horri ofiziala izaten da praktiketara joateko, hau administrazioa daukana aplikazioan, euskeraz da erderaz noski, eta guk ematen diegu enpresei lehenengo bisitan, tutoriari eta ematen diogu horri bat, esan ez, istripu kasuan zer egin behar dan eta abar, eta gauza horien nola oso garrantzizkoa diren, bai euskeraz eta atzekoaldean erderaz ere jartzen diegu, eta horren aparte beste horria ematen diogu baita ere, ikastetxera etorri beharra izaten dute, tutorizapen bat egitera, jarraipen bat egitera, praktika egiten nahi dien bitartean, eta enpresari jakinarazten diogu, olako egunetan etorri behar duela, oidanak euskeraz eta erderaz. Zeren, nahi gertatu izan zait baita ere, enpresa batek esatea, niri euskera ezia zubiali. Eta pertsona euskalduna gainera. Ez dakit, reazioa daukatelako, zenbaitek, eta dena erderaz bialtzeko esanez. Orduan, kasu batzuk izaten diolakoak, baina... Ikasle hauek, 125 ikasle aparte, guk ematen dugu baita ere, arratsaldez, urtean zehar 600 bat langile eta langabetuei ikastaroak ematen dizkiegu arratsaldez. Eta ikastaro horietan hizkuntza euskeraz ematea arazo edo erronka handi bat dela guretzat, guk euskeraz eman nahi genuke, baina ikasleak etortzen baldin badira euskera ezagutzen ez dutenak, orduan alperrik emango genuke ikastaroa. Dena den, aurten lehenengo erronka jarri dugu 3 ikastaro euskera hutsean ematea. Eta lehenengo aldiz, zea hori, lehen ere indugu, olako intentona bat, baina ezin izan dugu, eta aurten 3 ikastaro bintzat euskera hutsean emateko asmoa dugu. Ze gertatzen da, ikastaro horiek ikasle kopuru minimoa teuki behar izaten dute, eta 10 behar baldin badira talde baterako, eta 8 euskalduna baldin badu eta 2 bat marrokiarra eta bestea ez dakin nungoa, orduan aurkitzen gea betiko arazoarekin, batengatik o birengatik eman behar degula gazteleraz. Eta hoi da gure aurtenko erronka esango nuke. Eta baita ere, orain sartu gea, ez dakit jakingo dezuen, aurten lehenengo aldiz, eta hemen sortua izan da, esango nuke ia makina erramintan, eta hemen egin ditugu aurreneko bilerak eta txandakatze plana. Hau da, planen alternantzia, ikasketak egiten dituzte enpresan erdia eta ikastetxean beste erdia. Baina hor bi agente importanteak dira tutoreak, bai ikastetxeko tutorea eta enpresako tutore edo instruktorea. Bi oinarri funtseskoak hori dira. Orduan, guretzat, erronka handia hemen izango litzake eta lorpen handi bat izango litzake baita ere, lortuko bagenu, enpresetako tutore edo instruktore horiek denak euskaldunak izatea. O
euskera menperatzen dutenak izatean. Zeren horrela, ikasleak beti eukiko luke referente bat enpresan euskeraz egingo duena eta euskeraz emango dizkiona bere lanak eta eginkizunak eta pentsatzen dut pixkat gehiago kontzientziatua egongo dela gai honetaz. Zeren enpresak eta nik ikusten dut nahiko, ez dakit zenbat enpresari egongo diren hemen pribatukoak, baina egia esan nahiko kortoplatista direla eta ikusi nahi dutela emaitza gaur ikaslea eman eta atzo ikusi nahi zuten, emaitzaia, ezta? Eta beak formatu behar dute ikaslea, ezitu behar dute ikaslea, eta beraientzat frutua jasoko dute hortik gero. Baina ez, nahi dute guk nik ikusten dudan, ez? Guk formakuntza hori guztia egitea, beak errestasun hori eman gabe, eta gero beak frutua jasotzea, eta hori alde batetik, ni betzatzen dut, administrazioak gehiago bultzatu behar duela, inzentibatu behar duela. Gai hontan, alternantzi plan honetan, gutxienez ematen die 2.000 eurotako laguntza emango die enpresei tutore horren lanarengatik. Horregatik, ikusten dute, importantzia handia daukala tutore horrek, eta tutore horrek agente zea izan behar duenez, benetako agentea horrek izan behar duenez, hori euskalduna izatea oso zea handia izango genuke, lorpen handia izango genuke. Eta, ez dakit, beste hori, eta nik erronka bezala ikusiko nuke, aurten ikastaro horiek euskeraz ematea, tutore edo instruktorea zea izatea, euskalduna izatea, enpresa guztietan bat eukitzea bintzat instruktore bat ikastetxetatik eta jendea etortzen denean ari euskeraz emateko. Eta bestea, enpresentzat sensibilizazio plan bat bultzatu beharko litzakela konfederazio aldetik, hau da Confebask eta hauen aldetik, eta agian, errekonozimenduari buruz hitz egin dezuen, ez dakit biotako batek, Confebaskek praktiketara juten dien, praktiketako instruktoreak eta saritu egiten ditu. Urtero egiten du, sari bat ematen dio enpresa bati, izan delako praktika egokienak ikasleak egin dituen tokia. Eta baita ere, bestalde, instruktore egokienari, da hortan, ikastetxek botoa ematen ditugu, eta instruktore horren zean, esango nukenik, baremazioa nola ala, jarri beharko litzake baita ere euskeraren erabilera hau. Ni pentsatzen dut alderdi hortatik eta Confebaskek kontuan eduki beharko lukela hori emateko orduan euskeraren erabilpena baita ere baremazio hortan. Eta ez daukat gehiago esateko, nahiko luzatu gehala pentsatzen dut eta nik esan beharrekoak hauek esan dituztenez, Bale, oin hitza emungutza Joneri, dano batekoa, eta gero, apuntatu galderak eta hori, bakoitzak gero botatzeko galderak, jende asko izendatua, eta orduan interesgarria izailike hor eztabaidatxo hori sortzia, Jon? Egun honen hori. Ni esan bezala Jon Mugartegi naiz, hemen Elgoibarko dano bat kooperatibako orain kalitate zuzendaria eta ere berean Euskara Batzordeko Euskara plan bat daukagu eta Euskara Batzordeko arduraduna edo momentu honetan. Eta, zaila izango da, zuek kontatu dezuen denetik, enpresaren ikuspuntua, nire enpresarena kontatu alko dut, baina besteetan zer gertatu lehiken, ez? Eta enpresatan errealitate gordinari behiratuta eta krisialdian gehiago Euskara esan dezagun azken baten bigarren maila baten geratzen dela. Beti enpresarena susistitzea nahiko izaten da eta gero Euskara plana daukagunok eta hori beti saiatzen gara hor beti gaur tokitxoa eta beti Euskararen bultzada edo lan hizkuntza hori orain arte esan dezagun erdalduna beti izan dena apurka beti euskaratzen, eta nola hori, Euskara plan baten bidez, beti irizpidea jarriz, irizpide horiek bete ala, urtero errebizatu, alba da beti irizpide bat, pauso bat gehiago eman. Horlan, apurka bai Euskalduna jasotzen diren zantzagun ikasle, langile berriei, danei horrei hizkuntza eskakizun minimo batzu jartzen jun, horbe ezin izaten da beti
ez da egokitzen etortzen den pertsonala egokia dana igual euskalduna ez izatea edo eta hoietan benbua jartzea, baina pausoak uste dut horrela izaten dira. Lan mundua euskaratzeko azkein pertsona euskaratu behar dira. Eta pertsona euskaratu ala bebai baliabideak emon. Baliabide informatikoak, lanean erabiliko dituzten baliabideak, horrek euskaraz eukiala, erreztu halko da berak ere lan hori euskaraz alizateko. Horietan, gero hemen gaiari heldu eta pixkat hizkuntza ikastetxeak eta horrek eta lana hori eremuka izango litzake. Nik uste dut bai guk azken gure dano batera urtean esan zagun 10-15 ikasle batzuk praktikatan bestik proiektu egiten edo sartu aldaitekez inguru esan dezaguneko euskaldunetik esango naukenik, bai hemen Elgoibar edo Azkoiti, Markina eta Arrasatetik hortik gehien bat etortzen direnak. Eta etortzen badira baten batzuk euskaraz egiteko prez, behintzete bai euskara planen dugu ez dugu sistematikoki lotuta arek jasoko duena euskara esango den, edo euskaraz egiteko erraztasunik edukiko da benedez, baina behintzet ez diogu oztopori jartzen. Eta gertatu dira azkenengo proiektu batzuk euskaraz egin dituztela eta gure aldetik behintzet inolako oztopori gabe. Hori izan leke euskara plan bat eta azkenin nahi eta nahi ez hizkuntza eskakizunak horrek eduki ditugulako edo azkenengo urteetan da lanpostu berrietan edo ikastetxetan da beti eman zaio bere garrantzia eta etorri diren bai ikasle edo langile berriak eta ere euskalduna izan direla eta esan dugu gaur egun ezagutza dano baten 180 gorakoa da euskararen ezagutza eta horrek erraztu den leike olako bai ikasleak zein praktikak euskaraz eman alizateko edo jarraitu alizateko eredu hortan ikasi da benak. Faltan botako gendukena behar bada, ez du dezagutzen behintzet, ni ez hau, ni kalitatean nago, beste erabatera landua da, baina bai igual inguruko ikastetxeekin, igual beste zuen ere mutan, Oarsoaldean edo Antolosaldean, hori komunikazio hori enpresekin, eta guk lan egiten dugun ikastetxeekin, egin jalko zala behar bada, sistematikoki erlazio hori landu, eta horiek euskaraz ikasten daben horiek, gero zer baliabideukiko da, zer erraztasun aukiko duten, enpresatan euskaraz jarraitzeko horre bai praktikak edo lantokiko prestakuntza hori. Esan dezagun azken baten, preferentzia enpresa gehienetan, azkenin beti izango dela negozioa, eta hori euskararen erabilera bihurtzen da askotan lan bikoitza. Norbait euskaraz egiten badu ere, igual beste arlo batzutan aurkeztu behar bada, erdaratu behar da. Eta orduan, berak ez badu egiten bi hizkuntzatan edo erdaratu behar da. Erdaraz egiten dena euskaratu behar da, eta nahi eta nahi ez beti bihurtzen da lan bikoitza enpresa munduen. Horri oztopo bat bihurtzen da, azkenin euskara, euneko unean, oso zaila ikusten dut oraindik epe motzera enpresa industrial baten azkenin hitz teknikoak eta beti ikasi ditugu eta apurka euskaratzen joanakaren arren lan mundua zaila izaten da. Beste alde batetik nola ikusten da euskara, gu dano batek 95% atzerrira saltzen dugu, ez dela inkluso erdara ez da hizkuntza, ingelesa baizik, eta ikusi behar dugu azkenin lan egiten duguna bentsete gure eremu barruan hori euskara bultzatzeko, baina esan dugun bezala, beti zailagoa izaten da hortan ez. Eta gero, landu ditugunak hori inguru lan mundu hori euskaratzeko bai, apurka lan eginez, bai guk erabiltzen ditugun iztegi teknikoak, gure makinen fabrikazioko zerak, fabrikazioko parte atal guztiak eta antolatu prestatu dugu iztegi tekniko bat, ano batena, bai horrek jendik beti izatuna usillo deitzen bada nola da euskaraz ez, ardatza eta olako izenak eta errazteko bai jendeak edo zein etortzen denak. Eta nik izango nuke bai, gero eta ohitzen joaten garela, erabiliaz da bultzatu ez pixkatu ohitzen da euskaraz deitzen hitz tekniko hoiei, baina normalian beti izan dira erdaldunak. Eskuliburu tekniko bat ere beti mekanika munduan beti erabili den bat, orain dela urte batzuk prestatu zen, euskaratu gendun, holako baliabideak emonez eta baliabide informatikoak ere danak euskarazko bertsioak eta jorratuz, da gero horretan laguntzen du.
gero esan, harrera plana zuek asko ipatu duzuna, mitzat, dano baten ere nik naiz bat harrera planean parte hartzen dudana, emate zaio 3 arlotan, eta dano baten mitzat izan duen bermatuta dagoela, eta azkenengo nik lehen urtean, zein aurten edituan hileroko kasi harrera plan bat egiten dena guztiz euskaraz izan da. Ez da sortez izan den, etorri diren guztia euskaldunak izan direlako edo ez, baina alde hortatik bermatzen da. Baina, nik hitz egiten dudano baten izenean, da ez dakitena da enpresa edo industria munduan nola kudeatzen den hori beste enpresa denetan. Ez da, pixkate enpresa munduti behiratuta nire ikusten da. Nik uste dut hor lantzeko, aurrera begira lantzeko ere moa izango litzakela hori, ikastetxekin da horiek ikasten duten horrek, guk eskatu, zein eurek eskaini ikasle horiek eta euskaraz bere praktikak jarraitzeko bideak. Horrek jorratzeko geratuko litzakela. Nik ikusten dira, zuen kasua berezia, enpresa handia dela, eta enpresa handia den bezala, estrukturatuta dagoela baita ere, eta euskaldun giro handikoa, euk esan degan bezala, 80% euskalduna dela, ezta? Eta orduan gure kasua ez da berdina, enpresa txikietan dagabitza, eta orduan ez dagoelako estrukturaziorik, eta alderdi hortatik beste mundua da. Eta gehiena, Gipuzkoa mailan, zuen enpresa, ez dakiz ema langiletakoa dan, baina dira enpresa txikiak, zuenakin konparatuta dena txikia dira. Zuenak 200 piko izango ditu gutxienez. Claro, enpresa mediana esaten dana, beste dana txikia gu hortik beherako egin ebitzen gara. Da, marrekoak, ohikoak, 200koak, gehienez. Bueno, hemendik aurrera nik uste dut danoi geratze jakuela zabalik mikrofonua, 5 minutu daukagu, eta, bueno, baton batek ja apuntaututa badauko zehozer, bota da isela. Nik markatuko neuke 4 zutabe, hemen gauza oso interesgarriak izan die aurrera pausuak eta aurrera lanean jarraitzeko. Bat, ikasleak euskaldundu egin behar ditugu, lanbidezik eta guztiz euskaldundu egin behar da. 2, materialgintza, dokumentazioa, baliabideak erabili egin behar die, euskeratu egin behar die, eta daukagunak aprobetxatu egin behar die. 3, sistematizatu egin behar da, azkenien euskera komunikazio tresna bat da, eta hori sistematizatia, eta laugarrena premiatu edo nolabait egin behar da, hori saritu egin behar da zertifikatuen bitartez edo ziurtagiri horren bitartez. Venga. Bai. Lehenozutako batek gobernuari erronka eta dio gobernuari horrekatu barko lituzkela. Jaurlaritza berriari zer eskatuko zenioke lanbide hezkuntzako alorrean iristeko ziklo guztiak toki guztitan ereduan eskaini ahal izateko. Eta jakina ondorengo praktikak. Eusko Jaurlaritza izen behar da, nire ustez, bultzatzaile eta bere estrategia planetan euskera izango duena ardatz. Bai? Euskal Autonomi elkartean. Euskera ardatz badu, ikasle guztiak izan behar dute ikasgai edo heziketa ziklo guztiak euskeraz egiteko aukera. Eta aldan eta hurbilen, bai? Bigarrena, lehen komentatu duguna, baliabideak ipini horreik sistematizatzeko. Badaoz, hizkuntz normalkuntza proiektuak eta planak ikastetxetan badaoz. Baina horreik bideratu egin behar ditu horretara ere. Lantegiekin eta praktiketan ikasleak ipintzen ditugunean euskeraz bermatzeko. Bai? Eta gero, euskerarekin harremana duten arloak eta arazoitza kendu eta diruz lagundu. Eta diru eipini horretarako. Diru eipini materialgintzako, baliabitearentzako, eta baina hori oinarrituta plan estrategiko batean. Euskera ardatza dan estrategio horretan.
baina nik esan nahi nuke beste gauza da lehen esan dudana baita ere. Euskara guretzat bigarren pausoa da. Administrazioari lehenengo beharko genioke ikasle horientzat enpresa bilatzeko laguntzeko, kontzientziatzeko, sensibilizatzeko, Confebask eta hauek enpresarioei esateko zuentzat laguntza bada, ikasle horiek formatzera jutia zuen enpresatara, eta iriki behar dizkiozue ateak. Eta hoi da, esaten dutena, eta askotan aurkitu geha, oantxe bertan ere, enpresa batera, joan, ikasle bat hartuko duzu praktiketan, eta askotan, asko gehiegitan ez, zoritxarrez, esan digute, orain momentu hontan lan gehiagin gaude, eta ezin dugu atenditu hori. Eta urrengo beste ate bat jotzen dugu, eta guain lanik gabe gaude, eta momentu honetan esku kurutzatuta eukitzeko ez dugu hartuko ikaslea. Eta orduan hor aurkitzen gea, eta horren aurrean administrazioak ez du ezertxo ere egiten niri iruditzen zaidanez. Usten dut, gaiak galdera asko ematen ditula, baina benetan atzeratuta zela. Orduan, ematei gogua urrengo baten beste berriz ateatzeko hau, eta atzalde osua egoteko honetan izketan. Esku asko ikusi ditut altzauta, gertuenen gana jungo naiz, eta iguale zuk lehen galdetu dozu, bueno, venga. Ez, administrazioari eskakizuna egiteakoan ni bat oso importantea jarriko nioke, eta da arduradunak euskaldunak izatea, administrazioan bertan. Dauzkagu teknikariak eta lantokiko prestakuntzak ideatzen dutenak, edo agintariak edo ez dakit nola esan, eta arduradunak dira behaiek. Orduan, berak bere hitza betetzen ez baldin badu alperreprek gaude gainentzekoak. Hoien eragina izugarria da. Gugan. Orduan, etxetik hasi beharko genuke, administrazioa berak etxetik hasi beharko genuke, esanez, bere arduradun eta teknikariak eskaldunak izan daitezela. Hori hasteko. Iruditzezat. Eta bestea, ni dano batekoei, beti askoia aldekoa naiz, eta dano bat beti eredu bezala jartzen dugu. Bai, iztegi aldetik, egin duen lanagatik, badakigu. Arazoa dugu erabilera. Gure ikasleak barautza esaten dute, eta ardatza, eta guzti horiek, baina gero, enpresatara joaten direnean, dano batean izan ezik, lotxa ematen die, ardatza esatea, eta ni nola esango dut barautza. Ez du jakingota. Segurazki bai, ze hitz hori aspaldikoa da. Asmatuta da, zuk ez duzu asmatuko ezer berririk, hori egina dago, lan hori eginda dago. Orduan arazoa da, erabilera. Erabilera da niretzako arazoa. Eta ados nago eremu ezberdinetan nahi gerala, Azkoiti eta Tolosa esate baterako, euskararen erabilera, ia egunekoa da. Bai kale mailan eta bai denda, negozio mailan eta bar. Baina gero agirietan da hasten geranean, hor, kontzientzi falta edo, nola da, hizkuntz minorizatu gean komplejua da, kogu. Ez? Fatura batean, irizpide normalizatzailea jartzerakoan, salneurria eta prezio azpian, oraindik ze ematen digu, ez? Komplejua, oraindik. Kontzientzi falta igual. Pentsatzen dut. Nire komentabez hori izan da, dano baten esan dut ez, ezagutza eguneko laroi da, baina erabilera oso motza da, kaleko azkenoko neurketa egin da bezala. Euskal mundua igual edo, Euskal Herria edo gero bat Euskaldunagoa da, baina erabilera ez da horregatik handitzen. Da batez behen lan mundua eta lan hizkuntza, nahiz eta jakin euskeraz joera beti erdara dago, hitz guztiak erdara ezagutzen ditugulako, eta baliabide nahiz eta asko ipini, oraindik ere zaila itxitzaigu hori euskeraz deitzea, edo bestik ez digulako ulertuko pentsatzen dugu, eta beti erdara joaten da. Baita baliabide informatikoekin berdin, eta hor zengo, gaur OpenOffice edo Windows eta hor daude, eta euskeraz erabiltzeko aukera dago, baina eta nola ditzen da formato eta hemen linea eta nola ditzen da, eta zaila ditzen zaigu beti, edo hor, behintzat, nahiz eta erabiliz, behintzat balibidea jarri behar ditugu, eta horrek lagundu behar digu, hori gero eta gehiago erabilera handitzen ez. Horri buruz galdera egingo nikik, eta orokorra izango litzake galdera, orokorra izango litzake, dano batek zer nahiago du, bere langile guztiak gaztelera eta inglesa jakitea, edo gaztelera eta euskera jakitea.
hori gatzen da. Enpresa modun behira eta gordina bada ere, seguruenik gaztelera eta ingelesa. Noski. Eta ez, orain ja gaur egun esan duen, hizkuntza eskakizun denetan kontutan hartu dute, ingelesan maila berean praktikamente euskara da. Baina aukeran jarri beharko balitzake, lehen esan ditzudan, 95% hemendik kanpo saltzen dugu, ezik. Esan alko genuke behar bada, euskara eta ingelesa. Kalosati kontra jarri. Bueno, benetan eskerrik asko, iruditzen zait gai hau ere bestiak bezala benetan interesa pizten digula, eta jakin behintzat ere ikaslan bezala eta lanbiziketako ikastetxien euskara arduradunen partetik aurten hasitza dauala gai hauia maira ekartzen eta jarraitzingo dela honekin hizketan. Baliatuko gera dauden esperientzietaz, igual berri hau gaudesenak ere bai gehituko gera eta saiatuko gera proposamen bat lantzen eta baita asmoa daukagu erakundetara joteko honekin. Orduan, benetan eskerrik asko, lagagaitzuzu hor gozoki jakin, eta, animo eta aurrera. Txalo bero bat. Deinek irakutzit eta jakin dezazuen dano bateko eskuliburua nahiko lukenak, hemen daudela Jon eta Deine, izegin beraiekin eskatzia badao, eta interneten ere badao. Orain ja, Xabier erizeri utziko diogu txanda, moituko momentu baten gauzak.